Iratiko gazna luxua da, Feriz, luxua da, Bai. eta gainera Dua Lipak probatu izana eta gustatu izana horrek beti ematen du katxea, ez? Katxea esaten zaio, ez? Hori da. Pixka bat, estatusa edo itxurakeria behintzat, ez? Eta luxua ere izan daiteke, gastronomia luxua ere izan daiteke, eta luxua ere bada, luxuzko gastronomia ere badago, eta luxuan barneratzeko gogoz gabiltza gaur eriz. Bai, Zar gaitezen, murgildu gaitezen luxuan. Bai, eta musika honekin, horra, azpitik entzuten duzuen musika honekin... Luxuari ondo josten zaion musika. Hori da. Entzule bati baino gehiagori ezagun egingo zaio doinu hau ze HBO plataformako telesail arrakastatxunetako baten hasierako kredituetako musika da. Succession du izena sailak eta bertan Roy familiaren goraberak kontatzen dira. Familia hau Ameriketako Estatu Batuetako entretenimendu eta ikusentzunezko enpresa handienetako baten jabe da, eta familia honen kiden aberats bizimodua, luxuzko bizimodua erakusten du telesailak. Eta guk aberats bizimodu hori gurean ote den galetu nahi diogu geure buruari. Euskal Herrian alda luxurik, alda aberatzik, alda horrelako katxea duen jenderik eta horrelako bizimodua egiten duen jenderik. Bai, egon badago jakina, nola ez da egongo ba. Eta hori ongi daki gure estudioan sartu berri den gonbidatuak. Gonbidatua ere luxuzkoa, Joanes Mati, egunon. Kaixo, egunon. Zu Basque Luxury enpresako arduradunetakoa zara, eta Basque Luxuryk izenak berak dioen moduan, luxua eskaintzen du, ez? Zein luxu mota eskaintzen duzu, Bueno, guk beti esaten dugu, guretzako Euskal Herrien bizitzea luxu badala. Eta orduan gure helburu azkenik da, jendeari ezagutaraztea, luxu hori ezagutaraztea. Bai bertakoari eta bai kanpoko jendeari ere. Eta zer da, batez ere kanpoko jendeari, edo bertakoak ere kontsumitzen du luxua? Bertakoak ere uste duguna baino askoz luxu gehiago kontsumitzen dute, bai. Bai. Az gaitezen ebezu, zuek eskaintzen duzuen zerbitzuekin ze. Zuen web horrian sartuta, hor ikusten ditugu, helikopteroak, luxuzko kotxeak, jet pribatuak, kotxeak adibidez, nork eskatzen ditu kotxeak, ze jende klase da luxuzko kotxeak eskatzen dituena? Zu komentatzen zuen bezala, guk lau departamentu ezberdin dauzkagu, azkenik. Aldizkari badaukagu, aldizkari horrekin iten duguna da jendeari ezagutarazi, hemen dauzkagun altxor guztiak, gero kotxe zerbitzua daukagu txoferrekin, eta hori batez ere kanpotarrak erabiltzen dute. Azkenean, bertako luxuzko hotelekin lan egiten dugu, eta beraientzat transferrak egiteko, kanpotik datuzen jendeari aeroportura ere mateko, eta horrelakoak egite ditugu. Gero helikoptero zerbitzua daukagu, eta jet pribatu zerbitzua, jendea Euskal Herrira etortzeko. Eta ze jende mota da iristen dena? Zane dut, nondik datoz, Europatik datoz, Ameriketatik datoz... Gehien bat Ipar Europatik eta Estatu Batuetatik. Japoniatik ere bai, Asia barruan Japonia da merkatu garrantzitsuena. Eta nola jotzen dute zuen gana? Ikusten zaituztete interneten eta... Hori da, edo bai interneten bitartez, edo beste batzun bitartez, hori hotelen bitartez, eskatzen dizkigute, zerbitzuak, helikoptero transferrak egiteko, edo kotxean lehen batera joateko, eta bar. Helikoptero transferra aipatu duzu, hori zer da, helikoptero paseotxo bat, edo... Azkenan transferra dira, helitaxi zerbitzua gur deitzen dio. Azkena taxi zerbitzua bezala, baina helikopteroan iten da. Bai, hori ere bada? Ez Madrilera juteko, edo Bartzelonara juteko. Zer den luxua, zer den dirua edukitzea, ez? Bueno, batzuk horrela mugitzen dira. Eta zenbat balio dezake horrelako taxi zerbitzu batek? Bueno, guk helikoptero zerbitzuekin 3 eskaintza mota ezberdin dauzkagu. Alde batetik dauzkaguna dira bidai turistikoak, azkenean Euskal Paseotxoak, ez da? Hori da, paseo txikiak, 20 minututik hasita, ordu betera, pakete ezberdina dauzkagu,
Gero bestalde batetik galdi elitaxi zerbitzua daukagu, norbaitek eskatuta hori Madrida joan behar dalako edo Espainiko beste dozen puntura da edo Frantzira joan behar dalako, eskatzen du bodega hontarren ez jun, eta orduan zuzenean eramaten dugu bertara. Eta azkenik gero dauzkagu bidai gastronomikoak ere. Bide gastronomikoak azkenean dira, helikopteroan atera, hegaldi bat egin Euskal Herrian zehar, eta azkenik jatetxe baten gelditu, eta bertan bidaiariak bertan bazkaltzen dute. Pentsa, bai, eta adibidez, nik joan nahiko banu helikoptero taxi, elitaxi horietako batean, Donostiatik Madrilera zenbat kostako litzaiake, gutxi gora bera. Zehazke ezin dizuk esan, baina adibidez bidai basikoak 215 eurotan hasten dira pertsonako. 20 minutuko bidai bat 215 euro pertsonako. 20 minutuko bidai bat gutxi gora bera nondik norakoa izan daiteke edo? 20 minutu izaten adiez Donostiko Hondarribitik aterata, aeroportutik, Donostiraino egan, eta gero bueltan berriro Hondarribira. Gero bidei luzeagoa dauzkagu, 35 minutukoa adibidez Hondarribitik Zarautzeraino, eta gero kostatik ordez, barrutik juten dana. Eta zenbat lagun sartzen dira, bidaia horretan, helikopteroan? 4 pertsona. 4 pertsona. Hori da, 4 pertsona gehi pilotoa. Eta nolakoak dira barrutik helikoptero horiek? Bueno, helikoptero normala, azkenan, helikoptero normala dira, ez da... Beste luxuzko luxu egan egitea da, eta azkenean Euskal Herriko paisaiak goitik ikusi alizatea. Hori da. Agian joango zaizkizu aberatsak ez ezik behar bada kuadrillak edo laguntaldeak, kapritxoren bat eman nahi diotenak beren buruari edo... Helikoptero zerbitzu egia esan, guk usten dugun hasieratik batez ere kanpoko jendeak erabilko zuela, baina bertako jende asko eskatzen du. Zuk esan bezala, opari bat egiteko, edo ezkontza batentzat, edo kapritxoa bezala, eta jende askok ere bere norberaren herria zerutik ikusi ahal izateko. Azkenean bideo hauek personalizatu egiten dira, eta bertako jende askok eskatzen dituzte, bai. Beste kontu bat izango da jet pribatuena, ez? Horiek ja garestiagoak dira. Bai, jet pribatua garestia horiek ere badituzue. Bai, jet pribatu bat daukagu, eta zerbitzu hori eskatzen dugu, 8 lagunentzat da. Eta harrituko zintuzke, baina 100% gehiena bertako jendea da. Bai, bertako jendea da, kanpora juteko, Europara juteko, edo Ipar Afrikara juteko eskatzen duna. Baina hori ez dira izango kuadrillak eta horrela ez, edo bai? Denetari dago, batzutan lagunak, enpresaren bat ere, COVID-arekin adibidez, COVID garaian, hegaldi komertzia guztiak geratu egin ziren, eta ez zegoen eganiteko modurik, eta enpresa batzuk eskatzen ziguten zerbitzu hori, nobaitea joan bartzu dutelako, bai edo bai, eta behin probatu ondoren, gero errepikatu dute. Esan dugu helikopteroz 20 minutuko bidaiak gutxi gora bera, 200 euro balio duela. Jet pribatu batean? Hori pixka gehiago izaten da. Horregatik galetzen dizu. Bera, 10.000 euro kalkulatu. Hori beste poltsiko batzuetarako aproposagoa izan daiteke. 8 lagunentza da. Hori da, zati 8 egin behar da orduan. Eta jende ezagunik seguro garraiatu duzula, inoiz. Pertsona ezagunik edo famaturen bat, edo seguro joko zuela zuen gana, ez dakit zinemaldi garaian, edo bestela, edo seguro famosoak ere etorri zaizkizuela. Bai, jende ezagunare izan dugu, baina ezin dut. Diskrezioa. Garrantzitsua dela mundu hontan. Eta nola funtzionatzen du horrek jetak batez ere zuek norabaitera eramateko edo kanpotik ez dakit Japoniatik edo Japoniatik jetak ez dut uste, baina Europa iparraldetik norbaitek zuei deitu eta handikan jetean etortzen da? Hori aukeretako bada, azkenean jetak 3.000 kilometroko kapazitatea dauka geratu gabe, orduan horrek esan nahi du, praktikamente Europa guztia eta Ipar Afrika guztia Euskal Herriarekin konektatu daitekeela eskalarik egin gabe. Gero, aipatu ditugu hegaldiak, baina jatetxeak ere eskaintzen dituzu ez zuen luxuzko menu horretan, ez da? Jatetxe ospetsu ugari dago Euskal Herrian, Michelin izar mordoa dutenak, zein jatetxe dira aberatxek hautatzen dituzten horiek? Gastronomia egia da, Euskal Herriko turismoaren izarra handiena dela, eta horien barruan, Michelin izarra dauzkatena dira jendeak batez ere eskatzen dituna. Arzak, Akelarre, Berasategi, Mugaritz, eta bar. Eta katxina adibidez, ezta? Batzuek katxina nahi izaten dute adibidez, Orioko katxina erretegi eta bodega, eta bertan, Sheriff, Iñaki Zendoia. Iñaki, egunon!
Kaixo egunon. Zuzara Orioko Katxina bodegako arduradunetakoa, zuenera hurbiltzen da jende famatua, gogoan dugu duela, ez dakit zenbat urte izango diren, zu gogoan izango duzu seguru, Elsa Pataki eta Chris Hemsworth Euskal Herria etorri zirenean, zuenean bazkaltzen aritu zirela, eta kontatu zenigula nola ibili ziren zuen jatetxean, Katxina nola ibili ziren, gogoan duzu, ezta? Bai, esan kiston sorpresa izan zen, eta etorri zen, Magdi Bonet eta bere Andrea eta umeekin bai, familia etorri zian, eta bai, egia esan, behaiek hain guztua egon zian, da intzuena urrungo urtean, pareja Elsa Pataki bere gizonakin bakarrik etorri zen. Errepikatu egin zuen. Pentsa. Eta jende gehiago, hola ezaguna, ospetsua zuenera hurbildu dena, aipatzerik? Bueno, ospetsu batzuk etorri izan dira, baina hola oso ospetsu asko egiare, igual etortzi dira batzuk, ikustezula jende pixka altu xamarra dela, baina igual ez dakizu seguru zein dira, nire gaina pixka despitatu xamarra nahi egietan, Hori da. Eta, gaina, jendea irenik olako importantzia handia ez diot ematen, ez? Nik gustatzen dana igual atenditzea, eta jende guztia ondo sentitzea, batzuk igual esatizio, ni nahet jan toki baten, porque nahet renitio ez berezi batin, eta no ez dena inorrek ikustea, hori beste goiko plantan jartzeu inorrek ikusi gabe, eta holoko gauzak iteitugu bai. Beraz, jartzen diezue txoko berezi bat, edo diskretuago bat, ez goiko plantan inork ikusi gabe esan duzu orain. Bai, hori da. Zuke egun ematen lig bat balin bakazu, bakazu. Diskrezioa gauza importantea da, bizitzan. Bai, ja, ez hau zeiazu, eta orduan, nahi bazu deitu, eta, bakat jartzia txoko. Vale, beraz maitalearekin ere joan gaitezke, gure bikoteak ikusi gabe, ez? Hori da. Katxinara, Iñaki Zendoiari deitu, zuen konplizea izan daiteke bera. Bai, alaxe da. Tira, eta gero, jateko garaian eta ze gauza eskatzen ditu luxuzko gastronomia bilatzen duen pertsona batek. Zenolako jakiak gustatzen zaizkie luxuzko gastronomiaren bila doazen bezeroei? Normalen bezeroi gustatzen etorri eta pixkat nagusia eskatzen askoan juteko, orduan ni juten naiz behina esplikatzea, eta gustatze pixkat esplikatzea bertako produktuak zer dian, ez da? Eta bertako produktuak esplikatuz apartere gustatze ikustea. Igual, momentu hortan bali mazka igual temporadan, ontxoak parrilan, hartzet, por ejemplo, ontxoko saskia, eta juten naiz maia, eta ontxoak jakustezkiet. Orduan, hola, ze hori asko gustatze, no? Produktua bertanean maia matia, kese zintan superbien, hola, atentzio bereziakin, eta geho, boante biziak ikutzitugu pila bat, hartu fuente baten, boante, mordoska bat, eta bizikan maia eman, o zigalak bizikan maia eman, o rodailua, bizigua, rapea, itxaskabra, arrai abaneko guztiak dezkaunak danak hartu eta maian erdian jarri, eta argazkiak eta atatzitu, eta hori nahi du, bertako produktuak gehien bat, rekomendatzea eta ikustea ere bai maian. Eta zuek baduzue menu bereziren bat, luxuzko menu bereziren bat, edo pertsonalizatu egiten duzue, segun eta zenbat ordaintzeko prest dagoen jendea, edo nola egiten duzue hori? Hori azkenen da, nik beti esatien nire lankide guztiri oso importantea da. Pertsona juteanen, por ejemplo, erropa ostea denda batea ez, ze erropa saltzia zu ez? Ez dakizu pertsonari kamiseta batea ostea torria jutean, o traje ostea jutean, o bos galtzea ostea jutean. Orduan, importantea da klientekin berdina ez. Ez dakizu ze kliente klasean, orduan bizkat kaptatu berdiezu, ze nahi duen, porque azkenen ez gauza oso bereziak, gauza zentziloak, eta ze nahi duen. Orduan, ben ikustazunen, por ejemplo, behak ze nahi duen, jutezea, pixat elegitzen, no? Aber, ze gustatzen gehiago, mariskua, o carpaccio de chuleta, o almejak, o igual ez ditu nahi hainbeste sarrera nahi, eta arreiak indistutatu nahi du, o arreiatako txuleta jan nahi du, eta orduan sarrera gutxiago batea, eta kontuare, por ejemplo, ez oso garestiateatzea, o beste atzuk etortzia, alo grande, no? Pizkate hori oso importantia, bizkat kaptatzia klientak zen nahi du. Eta bere da egin. Prezio aldetik imaginatzen dugu, nahi adina, igo garestitu da merkatual izango dela, ez? Hori ja mugarik ez da eragungo, ez? Hor ja... eske imaginatu, por ejemplo, sarrera bezala, eskatze baituzu gauz normalakola, nire Maria Pilarrekin dako, Maria Pilar nire ama da, ez da, eta beak egiten kroketako oso goxuak, eta kriston kroketa ospatxu dira. Eta kroketa batzuk eskatu eskio, bertako begi handiak, ez? Eta, krema de bogavante, olako zerbait, ondo. Karo, eskatze batzu, por ejemplo, ensalada de bogavante,
que si almejas, que si tigalas, que si no sé qué, pues azkenen, pues fixat, ioitea kontua, ez? Bai. Tira ba, Iñaki Zendoia, eskerrik asko, kontatzagatik luxuzko gastronomiaren sekretutxo horiek, eta aizu, urrengo batean ere etortzen bazaizkizu famatu batzuk zuk abixatu eta guk kontatuko dugu. Oso ondo, Izenik esan gabe, nork esan digun kontatu gabe, baina guk kontatuko dugu. Oso ondo. Eta agian deituko dizugu, norbaitek deituko dizu agian irratitik, edo maitalearekin joateko, edo hori ere negoziatuko. Bai, hortan profesionala naiz, nasunen... First dates, ez da, katxinan. Bai, nire lana da... Jateko modukoa. Zoriontzu egitea. Jendia zoriontzu egitea. Porque azkenen, por ejemplo, jatea, eta edatea, eta eza jatea edatea, esperientzia eukitzea, za? Eta eure maten, olako sekretetxu bat egin duzu, ditu, eta ni hortan esperto nahiz, bale? Oso ondo, Iñaki, eskerrik asko, bezarka da bero bat. Bale, zue, eskerrik asko, agur. Ai, ama, bueno, ikusi dugu, gastronomia ere luxuzkoa izan daitekeela. Aberatxek diru asko uzten dute gurean? Bai, egia esan bai hoteletan, bai jatetxetan, nik uste batez gastronomia katxina bezalako leku zoragarritan, eta bueno, gero turismo gaiten, erosketak egiten, eta bar. Ez dakit daturik edo jartzea baute dagoen, zenbat enpresa dagoen gutxi gora bera Euskal Herrian luxuzko turismoarekin zuzenean edo zeharka lotuta, edo hor badago estimazio ekonomikorik egina? Ba, asko daude, egia esan, zuzenean turismo horri enfokatu daudenak, eta gero indirektoki ere azkenean inpaktu ekonomiko garrantzitsua da, eta familia asko bizi da turismoaz, bai, eta luxuzko turismoa zuzenean. Bai, luxuzko turismoa aipatzen dugunean denoi datorkigu burura Dubai, ez dakit horrelako helmugak datozkigu burura. Esango genuke Euskal Herria, agian Donostia, ez dakit, merkatu horretan dagoela, badago zirkulu horretan edo ez gara horraino iristen? Nik ez nuke esango horraino iritsi edo ez iritsi, nik esango nuke guztiz merkatu ezberdina diala. Ezin da konparatu Euskal Herria, Dubaiekin, ez Las Vegasekin, bakoitzak bere ezaugarri dauzka, eta publiko ezberdinetara zuzendua dago. Eta hor nik uste bai garrantzitsua dela jendearen perfila ezberdintzea, ez? Azkenean luxu ostentoso bat dago, eta horiek dira agian gehiago Dubai bezalako hirietara joten dianak, eta beste alde batetik luxu isila dago, eta luxu isila kontsumitzen dituzten pertsona daude, eta horiek gehiago dira Euskal Herria datozenak. Horiek gastronomiaz gozatzen dutenak, erakutsi behar izan gabe. Luxu isila. Erakutsi behar izan gabe, diferentziatu egiten duzue erakutsi nahi duen jendea eta diskretua izan nahi duena agian? Bai, ezberdintzen da. Badode batzuk erakutsi nahi dutenak, etortzen direla luxua kontsumitzen dutenak, baina jendeak ikus dezan beraiek luxua kontsumitzen dutela. Erakusteko? Horrelakoak badaude, baina Euskal Herrian, zorionez, ez dago gehiago bestea dago. Itxurakeria turismoa beraz. Horrelako ere badago, bai. Lehen jarri zuen musika, irratsaioaren hasieran, Succession serie. Bai, hori da, tartoren hasieran. Hor adibidez, luxu isila asko erakutsi da, eta serie horri esker ere asko bultzatu da, eta hori saltze duten marka asko izugarrizko goraka ditzen dute azken urteetan. Diferentzia zein da, ageriko luxuan adibidez, bezeroek argazkiak eta selfieak eta erakusten dituztela adibidez sareetan eta bestean nahiago dutela diskretuak izan? Hori alde batetik, edo erropak erauzterako garaian adibidez, ezberdina da, markak erakuste dituzten erropak erabiltzea, edo markarik ikusten ez den erropa motak erabiltzea, bai? Begira, ze gauza interesgarria. Bueno, luxuzko turismoa, oroar, goruntz edo beruntz doa? Goruntz, beti dijoa goruntz. Eta egia esan, eta hori, datu hona da, bai egia da, adibidez, krisi ekonomikoa egontzanean goruntza nabarmen egin zuela, eta gero, berriro pandemiarekin berriro goruntza egin du. Eta, Datu ona da, dirua duenarentzat. Hori da. Eta, horretaz bizidan familia eta jende guztiarentzat ere. Luxuzko turismoa garrantzitsua Euskal Herrian ere. Joanes Emati, Basque Luxury enpresako kidea, eskerrik asko. Mila esker zuei. Zarkada bat, luxua zuzara.